Bideo bakoitzean saiatuko naiz esplikatzen kirol bakoitza lantzeko egiten ditugun ariketa eta jolasak, eta hasiko naiz igeria lantzeko egiten ditugun ariketa eta jolasak azaltzen. Normalean, zatitzen dugu igeriketako saioa bi zatitan. Lehen da bizi hastea pixkat berotzeko teknika ariketak egiten. Argi utzi behar da, igeri teknika oso garrantzitsua dela. Beraz, pulboi, taula, hainbat materialekin ariketa desberdinak lantzen ditugu. Adibidez, behatz potoloarekin besazpia ikutu, eskua pasala ipurria ikutu, umeak konturatu gabe hasteko rolido eta igeriketako mugimendu garrantzitsuak lantzen. Aholkoa emango nuke taula edo pulboian laguntza izatea, hartaka askoz ere erresago egiten direlako ariketa hauek. Behin ariketa hauek landu ondoren, hasten gea triatloira zentratutako igeriketa jolasak egiten. Adibidez, denok dakigu triatloia hasten denean, jende askok batera parte hartzen degula, eta ez da izaten oso erosoa igeri egitea hainbeste jendekin. Hortara ohitzeko, sartzen ditugu piztinan ume guztik, eta txalo jotzean denak batera hasten dira igerian azkar, ohitzen juteko ur mugimendu horretara. Bestalde, irtera lantzeko ere batzutan irterak izaten dira ur barrutik, beraz, ur barruan jartzen ditugu, uretan, flotatzen, eta txalo jotzean hasten dira igeri azkar egiten. Baita ere, irtera hau divertigarriago egiteko, adibidez, aurreko egunean egin genuen irtera, atzera begira jarri zian flotatzen, eta txalo jotzean buelta eman eta hasten ziren igerian. Eta jolas gehiago, baita ere jolas divertigarriak egin genituen, adibidez, binaka jarri ginen, aurreko pertsonak eskuei ematen zion, eta atzeko pertsonak aurreko hankak heldu, eta hankai ematen aurrera juten dira. Edo, binaka jarri eta bata bestearen ondoan, bosteko emanaz, igerian joten dira, bilak koordinazio hori pixka lantzeko. Eta gauza divertigarriagoak egiten jarraituz, egin genezake bi taldetan banatu, ureta salto, igeri egin, kanpora atera, korrika itzuli, eta txalo jotzean urrengoa, erreleboka.